Noiz hasi zen jendea harritzen. Magia dendetan saltzen jarri aurretik, norberak egin behar izaten zuen. Asko eta asko ez ziren horretarako gai ikusten. Ez dagoena azaleratu, esaten duzuten hori ezin da egin. Aur batek entzun zien. Deng nahi dut, esan zuen. Ara, azaldu zuen sinies gogor batek. Hemen gure jainko txikia. Burlaizkezko hitzak ziren, baina txikiak etzion jaramonik egin. Herriko jakintxoaren joan eta magiari buruzko liburuak eskatu zituen letra larridunik ez daukagu, esan zionark aurraren tamainarei adi. Letra xe ere badakit irakurtzen, erantzun zuen txikiak, magia egiten ikasi nahi dut. Jakintxuak barrura sartzeko gombita egin zion. Zer dagoen erakutsiko dizut, eta zeuka aukeratu, baimena baduzu ezta? Aurrak Iru baimen erakutsi zizkion jakintxuari. Kurasoenak ere ekarri ditut, ahalik eta liburu gehien eramateko. Zure bila etorriko dira gero? Astoa ekarri dut, liburuak gainean eramateko. Jakintxuak etzuen ezer geitu. Ustez, irakurterrazenak atera zituen, eta aurrak guztiak hartu zizkion. Aixe eta erraz eraman zituen etxera astoaren gaineko zakutuetan. Eta aixe eta erraz irakurrit zituen denak hiru aldiz. Lehenengoan, ez zuen tutik ulertu. Bigarrenean, magia egitea jolas egitea zela ikasi zuen. Hirugarrenean, asko entrenatu beharko zuela jabetu zen. Izan ere, asmo handia baitzuen, jendea harritzea. Aitonaren urte betetzea iritsi zen, baina ezin eguna ospatu, aitona egun batzuk aurretik zelako. sukaldean zeuden denak. Aurrak, zurezko koiara astindu zuen airean aurkira igota. Atela, matela, atela! Oiukatu zuen, buruan galdara eta soinean aitaren brusa jantzita. Maukaren barruan begiratu, bi harri biri bilatera zituen. Aulkiti jaitxi eta etxeko bakoitzari bana eman zion eskura zera esanez. Arria ondo ondo gorde aitonaren omenez. Arria ondo ondo gorde aitonaren omenez. Arria ondo ondo gorde aitonaren omenez. Etxekoek eskerro honez jaso zuten oparia eta kolkoan gorde zuten aitonaren oroigarria. oiukatu zuen berriro aurrak aulki gainera igota. Behin galdu zena, ager Kolkoan eskua sartu eta zer aterako! Amonaren titarea! Amamaren sostena! Aitaren pipa bikien kika eroriak eta nebaren kanika! Ara? Esan Esantzuten guztiek negarrez eta barrez zeinek berea jasoa ala. Atela, matela, atela! Oiukatu zuen aurrak azken aldiz, Jodez alatea gure lagun zaharrak. Nebarrebak korrika biatu ziren atea irekitzera. Pintxo! Esantzu den txakurra besarkatuz. Uste genuen aitonarekin batera galdu zinela. Iuntzean, amunak esantzion ilo illo bai Zeharo arritu nauzulaztana. Azti handia egingo zara. Ziur nago! aurrak entrenatzen jarraitu zuen, irrika biziz, baina oraindik inork ez daki nola demontra agertu zen pintxo Berak bai, baina ezin da kontatu, magia galduko litzateke bestela.